Ratx Euskaltegia 22 urte dagoeneko abian jarri zela, baina gaur hemen egun berezia dute. Izan ere Euskaltegi berria, egoitza berria inauguratuko dute gaur, eta zein hobe azaltzeko bai ibilbidea eta bai gaur zer ospatuko den eta zer inauguratuko den Isidro Joldi bertako zuzendaria baino. Egunon, Isidro? Egunon. Bueno, lehenik eta behin zorionak, Euskaltegi polita eta suposatzen dut 22 urte eta gero ere beharrezkoa. Bai, hori izan da guri ideia, hau zabaltzearekin, baina, batez ere gaurkoan dakau ilusioa, poza, eta, hori esan duzun bezala, 22 urte badira hasi ginela lokal zaharrean, han urte asko eman ditugu, gauza asko, baina beti genbiltzan lokal, egoitza, hobe bat, ireki behar genuela eta eskaini behar genuela guri ikaslei. Eta gaur deguna, gaur zabaltzen dugu, eta hori da guri ilusioa, ez? Baliabide, egoitza, egokia eskaintzea guri ikaslei. Egoitza, dotore hau agertzea, urtetan kosta ondoren behar, zentan mainara heltzea, zutan jartzean probatuko da, nolakoa den heltzea, zuen gogoak. Zenbat ikasle dituzu egun? 220 inguru, negu partean, gero etortzen dira udako ikasleak, urtean zehar bataz bestean 6 bat ikasle biltzen dira, eta orain 220, orain ja kurtsoaren amaieran gaude, gaur gainera azterketa ofizialen emaitzak kaleatzen dira, eta nahiko ostatuta baten batek pintxoa jango du, beste baten batek botingo dizu arpegiragian. Ez dakigu, horrekin abiltza kezkatuta, hor da bai, 220 ikasle, eta 25 langile gaude hemen, eta urtetan, hasieratik ona jakina onditu inda kopurua, azkeneko urteotan kopurua mantendu egin da, nahiko egonkorra izan da, eta 25 langile, eta orain dakau, bi egoitza ditugu. Hau da, orain zabaltzen duguna, honek ordezkatzen du Katarina Arauso kalean genukan egoitza zaharra, baina badira ja 15 urte zabaldu genuela bigarren bat hemen gertu, beste kale batean, hori mantentzen dugu, oraingoz beharrezkoa dugulako. Baina ikusten da urtetik urtera gure sektorean, helduen euskalduntza faetatzean, 40.000 ikasle inguru dabilela, urtero bataz bestean. 38, 39.000 ikasle urtero. 104 euskaltegi gaude, 1.500 langile sektorean. Sektorea egonkorra da, profesionala bai, baina egonkorra. Horrek esan du gizartean badagola horren beharra, horren eskaera, administrazioak aitortzen dugu sektore estrategikoa garela. Eta gure kasuan adibidez, egoitza honekin nahi izan dugun izan da ikaslei baliabide egokiak eskaintzea, ez? Hemen dituzte gela zabalak, eta baliabide teknologiko guztiak jarri nahi izan ditugu eskura. Beste euskaltegi guztietan bezalaxe, baina hemen euskara ikastea, helduen euskalduntza faetatzea badela sektore profesionala. Hori nolabait jendea badaki, baina erakutsi nahi izan dugu. Esango nieke, hizkuntza azken finean elkar komunikatzeko da, eta oso interesgarria da euskeraz komunikatzea. Beraz, euskara ikas dezatela, ez da? Hori da, euskeraz ikas dezatela. Bai, urte gehiago. Urte gehiago, ez asko gehiago. Baina ondo aprobetxatu dugu, denbora. Oso ondo giro honenean eta oso ondo ibili gara hemen. Eta gaur ikusi duzuela egoitza berria, ze sentsazio? Primeran, oso polita da, eta bazen garaian beste lokal bat edukitzea, edo oso polita. Paisaia postalezkoa, ardo beltzak, laztandu nau, bereka. Euskara ikastea, izan behar du gauza erraza, atsegina, badakigu ikasleentzat ahalegina handia dela, ez? Eta, gaur egun teknologiek hori errazten dute. Gaude, hamaika aukera, bide asko, teknologia berriak erabiltzeko. Orduan, guk egoitza honetan gela guztietan jarri ditugu ordenagailuak, internetekin lotutakoak eta telebista pantailak, ez? Irakasleek hemendik egin nahi izango dute zuzenean interneteko edozein audio, bideo ikusi, entzun, gure ordenagailu zerbitzari bat, eta bertan daude gure hainbat material. Hemendik ere lotu izango da material horiekin, eta orduan hemendik gelatik bertatik ikasleak aukera gehiago ditu. Hemen edozein baliabide erabil daiteke. Hemen ikusten ditugu Ratx Euskaltegiko 2 irakasle lotsatuta daude, baina suposatzen dut ikasleen aurren jartzea zailago izango dela kamera aurren jartzea baino, ez da? Han galtzen dugu lotsa guztia.
Zer da zuentzat? Bueno, hemen ikusten zaituztegu, ikusi dugu euskaltegia guztia, oso polita geratu da, sukalde ere diseinozkoa daukazue? Dena, bai, han bestaldekoa baino erro. Han ibiltze ginen fotokopiadora ondoan, mikroondasa txiki baten berotu, zuti jaten, eta bueno, hemen bizkat erosotasun gehiago, eta gaina izan duzu bezala politia ere, bai. Oso politia. Ederki merezita, hainbeste urte hain emanda edo, bai. Zenbat urte dara matazu zuek urratxen? Ai, ama. Asko ez da? Hogeita bi bat, bai, eta... Bueno, zuen aldean gutxi, 6 bat, hola, bosti. Eta zer moduzko esperientzia bai leno, egoitza zarren da, baina uen egoitza berrikin ere suposatzen dut, indar berrituta, ez da? Bai, ala nahi behintzat ez, bueno, hau hasi berria da, eta bueno, handik aste bete da maula martxan, eta bueno, jarrin ber, baina bueno, espero dugu, baino beto moldatuko gehala, irakasle gela bea ere bakarrik jaundiagoa eta erosoagoa eta leku gehiago izango dugu. Ez da zuek biltzeko garaia erosoa izango da, oso erosoa izango da. Batek esan du, erdi arotik pasa gehala, hola, erabateko modernidadea, eta egia da, erdi aro edo antzinetetik. Honek esan nahi du, euskara bizitza normalaren barruan dagoela, eta gaur, olako diseinua beste alor batzuetan da beste helburu batzuetarako normala da ikustea. Eska bat harritzen gaitu euskararen inguruan olako gauzak ere gertatzen ari direla ikustea, baina hau da normaltasunez bizitzea, hau da normala izatea, eta ni beti esan dut galdetu didatenean, zer nahi dudan neuretzat eta neure herriarentzat eta inguruarentzat normalak izatea. Normala izatea guri kosta egiten zaigu beste kostatzen ez zaiena. Eta kasu honetan, hau normaltasunaren barruan sartzen da, diseinu moderno bat izatea, gaurko pertsonekin lan egiteko eta gaurko baliabideekin, ez da bakarrik diseinu etxearena, baizik bertan dauden baliabideak ere, ikusi ditugu, ze tresna dituzten, nolako altzaria dituzten, eta oroar, honek esan nahi du, garaiarekin aurrera goazela, eta horrela izan behar du. Zoritxarrez, baditu oroitzapen batzuk, gauzak honela ez zirenekoak. Hau da, leku, ilun, estu, baliabide gutxirekin, arratsetako orduetan, ez egun osoan zehar, hori dena bukatu egin da, eta zorionez esan nahi du, hor aurrera pauso bat egin dugula, eta horrela behar duela izan, benetan gu nahi dugun euskararen normalizazioa lortu nahi badugu. Hori seinale bada, aurrera eta ondo goazelakoarena. Eta beraz, hau hor sartzen da, eta pozgarri horregatik da, aurrera goazelako, eta beste alor batzuetakoen parean gaudelako. Erizpean gaudela. Gozagarria da, halako krisi hotz eta hainbeste euskara ze txiki gehan, eta ze miserable, eta ze pobre, eta ze triste, eta bar, ikustea, euskaltegi batzuk, nik ezautzeetan apurrean gauzak oso tajuz egiten duzenak, krisi garaian ere badakitela azten, eta gainera azten diren hortaz ohartun direla, eta niri asko gustatu zait gaur inaugurazioaren jai tonua, eta euskararen munduan aurrera guatzela ikustea eta gainera pozik gaudela ikustea, ez da uneroko gauza eta ni oso pozik honez hemen bai. Eta kuadrilla gaitasunez eta jarreraz ikaragarri honak lanerako, eta gainera lanerako ez hola lan hain behar dugu, baizik lanean gozamen bat ateratzen dutenak, eta ni uste dut hori dela euskarak momentu honetan eduki dezaken publizitate kanpainik onena. Jendeak ikusi dezala kanpotik gure kontu hauetan gozamen batean bizi gehala. Gozamen horre bauzka bere neke puntuak eta bar, baina oro har zure gauzatan eta jendean tratokin, oantxe esaten zidan batek, nik ez dakit hemen hainbeste urtetan irakasle izan da zerbait erakutsi dudan, baina asko ikasi dut. Hori, jarrera horrekin nik uste dut euskararik gehiago komeniz daiola hori, ze pobre gehan eta ze triste gehan, baina alde hortatik izan da gaurkoa, erakustaldi bat oso pozgarria eta eredugarria nire ustez. Baina paretak erortzen dira, ateak irikitzeko, harririk harri urratsen zurraz,